Legebiltzarreko bake eta bizikidetza lantaldea apirilaren 11an jarri zen abian. Popularrek eta UPyDek hasieratik egin zioten uko bertan parte hartzeari. Udako etenaldiaren ondorengo lehen bilera ostiralerako deituta dago, baina sozialisten eserlekuak ere hutsik egongo dira. Uharronen bidez jakinarazi diete jeltzalei eta EH Bilduri ez dutela parte hartuko bileran. Visto que Bildu en este verano no solo no ha dado pasos positivos. Oinarri etikoari dagokionez, EH Bilduk aurrera egin beharrean atzera egin duela dio PSek. Jeltzaleak harrituta azaldu dira sozialisten erabakia dela eta. EAJ ostiraleko bilerara joango da, baina bere ustez ez dago lantaldiaren lanek aurrera jarraitzeko gutxieneko baldintzarik. Datorren ostiralean deituta egon den bilerara joango da. Aurrera egiteko behar besteko baldintzak ematen ez direnez, lan horiek geldiarazteko eskatuko du. EH Bilduk lantaldeak tresna baliogarria izaten jarraitzen duela dio, eta sozialisten azalpenetan aitzakiak ikusten ditu. Eta hemen gertatu diren biktimen inguruan argazki osoa agertu behar dugu, eta pentsatzen dugu horrelako jarrerarekin PSek egin nahi duena da, hain zuzen ere, argazki erdia belatua. Sozialisten erabakia dela eta lantaldearen aniztasuna urritu dela aitortu arren, EH Bilduk gogorazten du bertan legebiltzarraren bi herenak ordezkatuta daudela.